kantatzenen bilela, bebai bandakoekin jotzen, ja imaginatzen aben Mikelen ahotsa kantatzen kantu honetan. Zer niretzako bada itxasoak deko nahiko leku ez, kantuen bertan, eta niretzako Mikelen ahotsa da itxaso bat sakona, urdinolako ilun bat esan, barruen. Utzi ezu kontatzen, zederra den jakitea. Ni txikidatik asko mugidu nau, bere etxiela gabi errezen daben jentiek, bakerrengatik eta violentziagatik, bortizkeriagatik, ez? Porque etxe bat lagabier dabenak gauza asko lagatzen dozatzien. Eta imaginatzen neban, zer izango zen imaginatzie, bueltatzi, ez da? Gerrari gabeko ja zure etxe batera, zure etxe hortara. Utzi da zu kontatzen, zederra zu ikustea. Europarantza aspaldiko partez gertatu zen krisi migratoriorik handienean, ez? Libiatik eta Siriatik eta, bueno, hor milaka hil ziren Mediterraneoan gogoratzen, ez? Eta beste irudiko hor gertatu ziren, eta hor etorri zen kantua. Elkarren besoen zabalera, zure fede guztie eusten, zure min malkoak baretzen. Eta uste dut ondo eskontzen dabela kantuak berak sakarren koloreakin, arregloak, ez da erreza? Arreglatziek gerora kantu badia badekona bere esentzia, ez? Nos lleva a toda la ternura, toda la empatía, y además fue especialmente bonito a la hora de grabarla porque la leímos y estaba muy bien, pero fue mencionar la letra y qué es lo que quería decir para que la orquesta lo tocara con una carga emocional enorme que espero que se transmita, ¿no? Utzi da zu kontatzen, Liuratu nion orkestan munduek zelandien instrumento bat bakarra, baina igual 80 pertsona die. Baina bat bakarra die berez. Egun buruko monstrua dela orkesta bat, ez? Hori. Lujo bat da, normaltasunetik urteten dauen gauza bada, eta holan bizi behar da, ez? Bai, gainera nik uste dut gaur egunien ez gauzela ohitute entzutera ixe musika organikoa ja, ezta? Baina gainera orkesta bat zuzenien entzutie, ez da zeozer normalien zuk entzun duzune. Eta orduen zuzenien entzutie vibrazio hori dena datorrien, harmoniko horre dena datozenien, hor notatzen dan unkidura hori, nik uste dut jentia ez dagoela ohitut, eta horregaitik dela hain berezixe bai, esperientzia moduen esperientzia potente bat da. Impactantea da, ez? Impactantea da, bai. amestu zutela, itxasuaren bestaldeaz. Egan egiteko egoak bakean bizitzeko. Musikaren inguruan gertatzen den dana, sartu leke transmisioa ditzen den gauza batean, transmisioa. Ze herri honek behar dago hori, transmisioa jasotzea eta transmisioaren parte izatea. Baina horretarako bar da zeinek transmiti du. Jende barrexi ezagutzeko, ez? Belaunaldi diferentako jentia ezagutzeko, eta uste dut hori dela bai transmisioaren parte ezagutzezu jenti igual ezin nukena ezagutuko, eta azkenin horrek egiten dau, juti eura, bere bidean. Zure min malkoak baretzen, zer izango den itzulera, elkarren besoen zabalera. Urriako 25-26 ikusiko gara beken. Gu bertan egon gora eta zuek ere bai, eta danok hartu aten pasaten du. Hala izango.